honetan, Elgoibarren, zehazki, eta ikusten dezute ja gure proiektua, pantaila akustikoak jartzeko proiektua abian dagola, martxan dagola, baina bai nahi dut esan, ez dala bakarrik pantaila akustiko batzuk jartzia, oso garrantzitsua da hori ere, baina horre behar du estruktura oso fuerte batzuk, sendo batzuk behar ditu obra bada, nahiz eta ikusi bakarrik pantaila, baina senduak dira baseak edo zapatak, eta horrek baita ere jarraitu behar dugu zugubideruntz, hau da, biaduktoruntz, pantailak aruntza ere jungo dira jartzen, eta horretarako oinarri sendoak behar dituzte. Orduan, reforzatu egin behar dugu biadukto hori, obra nahiko komplikatu da, reforzatu egin behar dugu, eta baita ere, azpitik, drenajeak eta abar, baita ere jasotzeko beste reforzatu bat egin behar daukagu. Orduan, gutxi gora bera aurreikusten dugu abuzturako obra bukatuta egongo dela. Milioi bat eta erdiko inbertsioa da, inbertsio garrantzitsua. Kontutan hartu behar da, zaratan mapak egiten direla Europako direktibak hala eskatuta, eta zaratan mapa horien arabera lehentasunezko obrak jartzen dira. Eta hau da, Elgoibarko puntu hau da lehentasun horietako bat. Diputazioaren zat, zaratan maparren arabera. Puntu honetan, mesederik handiena egingo dio institutuari, eskolari, eta noski, hemen inguruan dauden beste 2000 bat biztan leri ere, ez? Garrantzitsu izan da. Pantaila hauek ez dituzte eraginak izango etxe guztietan, batez ere etxe guztietan hori ezinezkoa da, baina uste dugu merezi duela inguruko ikastetxe eta bizilagun horientzat, 2000 pertsona horientzat, obra hau egitea, ez? Guk ere bai, diputazioak inekarranean, abonexak inekarranean, egonatu udalak, ikarri ditugu, pantaia jogoidarre gara. Guk ere bai, genuen ikerketia, zaraten mapa antolatu genuen, eta beti karesiak ikusten dira zaratetan, eta bintzat, olako zerak infrastruktura jarri diakakoa, gero gabestia da zaratetaz, errepidien inguruak, ez da? Tokatu jako autobiztia. Eta, itxan esan dara moduan, 1200 metro izango dira, eta hemen babestuko ditu hainbat bizilagun, hainbat metro dira eta guretzako oso garrantzitsua zen obra hau aztia. Ikusten nahi gara, gauzak badixen zela, ez? Eta, aztu ikiko dugula, dintza babestuta hemen inguruko jendea. Eta, ez gerak, elkarran honek balio digulako, hau egauzak ekartzeko. Hendik proiektu mailan dago, baina aurreago emango izkizuegu xehetasun gehiago, baina 6-3-4 errepidean ere pantailak ibiliko ditugu. Zehaztuko dugu, ze zati izango dan, zenbateko luzera eukiko duen, eta noiz hasiko geran obra horrekin. Zimako zubixa eta Malako zubixan artian batez ere inpaktu behitzen ditzen daban, erritarrekin inpaktu behitzen ditzen daban, zonaldi. Hau da Bilboruntz, eta hau da Donostiru. Eta hauek urdinak hau edia biaduktoa. Osterramo eta gero zubia. Ja, zapatak deko parte dugu egin da, daugarrena eta bigarrena. Guain, irugarren tramoaia zingeia zapatak egiten, eta urrengo azten hasiko geha lehenengo tramoaren zapatarekin. Zubialdetik, aste honetan eki ditugu mozketa batzu, beti ikusten dugu ze trafikoa dugu eta noiz inditzat dugu mozketak, eta 10:00 aurrera egiten ditugu hemen autopistan mozketak. Orduan, hemen zubin, egin ditugu drenajeko lanak hasi geha aste honetan. Urrengo pausak zeitzen behar dien, nola, egin behar ditugu lanak eta protegitzeko hemen ditugu bi karreterak, alde batetik diputazioko karretera eta gero gobarreko San Roque kalea. Hor, lehenengo egingo dugu jarri azpian portiko batzuk, segurtasena, bazpare zerbait erortzen bada, beran ez erortzeko. Eta gero baita beste aldetik, zubiko lanak itxeko mantendu behar ditugu bi erreiak, beti. Beti, gero igual hormigoia sartzeko edo matera sartzeko mozketa ingo dugu. Beti, ordutu inizteaz batek. Baina bestela mantendu behar ditugu bi erreiak. Nola, jarriko dugu hormizko barrera bat, justo hartzenen.
eta gero, bi aldetan, enkofrado berezi bat jarri behar dugu. Lanak iteko, langilea baso ukitzeko eta lanak iteko. Orduan, San Roken eta beste diputazioko karreteran dugu bi segurtasun neurrik. Alde batetik, goiko estruktura baita babestuta dena itxita ongoa, eta behar, ba, bueno, beste portiko bat. Eta gero, bosgarren tramon, ba, bueno, ba, sartzeko ere, goitik sartu barria autopistatik, azpitik ez dugu sarbidea. Hemengo beste tramo hauetan, beti sartzen gara eskinetatik. Baina hemen, bosgarren tramo lanak iteko, dena autopistatik ingo dugu. Baita, amarretatik aurrera, gutxi gara, mazketa, ikusita trafiko eragina gutxi den daukenen, eta